Jaunaren egoitza, haren gorputza, haren errezuma. Agur Eliza, munduko bihotza, guztion zainetan duzu jaunaren bizia, eta mintzoan jaunaren egia. Argi zazua mundu hau guztia, agur Eliza. Agur Eliza, jaunaren egoitza, haren gorputza, haren errezuma. Agur Eliza, munduko bihotza, guztion ama. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenide maiteok, arratsalde honetan eta Eukaristia honetan gure Aita Santuaren osasunaren alde eskatuko dugu. Eta meza hau beraren alde eskainiko dugu. Presta ezagun bada geure anima, geure bihotza Eukaristia honetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Hoi jainko, bihotz garbi eta zintzoengan biziko zarela agindu duzu. Zeure graziari esker egin gaitzazu zeure bizileko izateko gai. Zure Seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi behizera, gizaldi eta gizaldietan. Siraken liburutik. Jakinduriak bere seme alabak goratzen ditu, eta beraren bila dabiltzanak zaintzen. Ura maite duenak bizia maite du, haren bila lehiatzen direnak pozez betetzen dira. Ura duenak aintza izango du ondare, gora behera guztietan jaunak bedeinkatu egingo du. Jakinduria zerbitzatzen dutenek, jainko santua dute zerbitzatzen. Ura maite dutenak, ditu jaunak maite. Haren esanera dagoenak, mundua epaituko du. Hari atxikitzen zaiona, seguru biziko da. Norbait jakinduriaz fidatzen bada, bereganatu egingo du, eta ondorengoak ere, haren jabe izango dira. Baina bide bihurrietatik eramango du lehendabizi jakinduriak. Beldurra eta izua sufriaraziko dio, heziketa zorrotzaz saminduko du, eta proban jarriko bere aginduekin, hartaz bene-benetan fidatu arte. Ondoren berriz, bete-betean itzuli eta postu egingo du, eta bere eskutukoak azalduko dizkio. Baina desbideratzen bada, baztertu egingo du, eta bere burua hondatzen utziko dio. Jaunak esana. Gainezka dute pakea, jauna, zure nahi maite dutenak. Gainezka dute pakea, jauna, zure nahi maite dutenek.
Gainezka dute pakea zure nahia maite dutenek, ez ditu ezerrek eroraraziko, gordetzen ditu zure legeak eta manamentuak, zeure aurrean dituzu neure ibilbide guztiak. Gainezka dute pakea jauna, zure nahia maite dutenek, isur bezaten ere Espainek gorezpena, zure arauak irakatzi baitizkidazu, iragar beza zure promesan ere mingainak, zuzenak baitira zure agindu guztiak. Gainezka dute pakea jauna, zure nahia maite dutenek, irrikatzen dut jauna zure salbamena, eta zure nahian dut gozamena. Bizi nadila, bizi zu goresteko, izan dizadala lagun zure erabakiak. Gainezka dute pakea jauna, zure nahia maite dutenek. Aleluia, aleluia, aleluia. Ni naiz bidea egia eta bizia dio jaunak, ezin da inorraita gana joan, nere bidez izan ezik. Aleluia, aleluia, aleluia. Hauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Joanek esan zion Jesusi, Maixo, gizon bat ikusi dugu zeure izenean deabruak botatzen, eta galarazi egin nahi izan diogu, ez baita geure taldekoa. Baina Jesusek erantzun ez galarazi, ez baita inor nire izenean mirari bat egin eta gero nitaz gaizki ezaka jardungo duenik. Zeren geure aurka ez dagoena, geure alde baitago. Jaunak esana? Eskerrak zuri jauna. Gure aurka ez dagoena, gure alde dago. Zer esan nahi du? Jesusek esaldi honekin. Kreazioak aurre egin ahal izateko bi alderdi berditu. Aurre egin ahal izateko, bi alderdi berditu. Edo bi pertsona tipo behar ditu. Ongia egiten duten pertsonak, bai? Eta santutasunean bizi diren pertsonak. Biak behar dira, Biak. Guk askotan, eta nik esan izendet askotan, gu ez gerala ona bilatzera joaten. Baizik eta gure eginkizuna dela santutasuna. Baina santutasunean bizitzeko baten batzuk bizi behar dute ongia egiten. Sinergi bada. Bai edo bai eman behar da. Lehengo dator ongia, eta ongi horrek sortzen du santutasunean bizitzeko grazia. Eta gaur hola ikusten da, ezta? Batzuk, Jesusekin daudenak, santutasun horretan bizina izan dute, edo bizina izan zuten. Baina beste batzuk, ez daude santutasun horretan, baina zerbait ona egiten dute. Pertsona batengatik deabruak bota, Jesusen izenean. Beraiek ez dakite, Jesusen izenean nahi diala, grazidanak Jesusengatik datoztelako. Ongia egiten ari dira. Beraz, Jesusen aurka ez daude. Eta honekin batea,
argi eta garbi eduki beharra daukagula gauz bat. Santutasunean bizi garenok edo hortan alegintzen geanok, ezin degula hori utzi, haunditxo gelditzen zaigulako eta ongiaren talde horretan sartu. Ez. Hori zerbait txarra da guretzat eta Elizarentzat. Elizak behar gaitu. Zergatik? Elizak etxai asko ditu. Eta orain ez ditut esango ze etxai, berdin zait. Elizak eginkizun bat dauka helburu. Egia zabaltzea. Eliza eta santutasunean bizigeran danok ongia bizitzera pasatzen bali madea, zeinek esango du, oraindik aur bat jaiodan momentu horretan, ez da la pertsona. Amaren zabelean dagoen hori, umetxo hori, ez da la pertsona. Zeinek esango du, pertsona bat edadean aurrean dijoela, berdin balio dula. Zeinek esango du, Afrikako pertsona bat eta Okzidenteko pertsona bat berdin balio dugula. Zeinek esango du, santutasunagatik aldeintzen balima geragu. Esto es clave en la vida de la Iglesia, saber que hay dos cooperaciones para el reino del Señor. La cooperación del bien y la cooperación de la santidad o de la gracia. ¿Sí? La cooperación del bien es una cooperación del bien hecha meramente desde la perspectiva y desde las fuerzas humanas, y la cooperación de la gracia es un ser humano imperfecto, se deja tocar por la gracia y hace lo que Dios haría en su vida. Y se necesitan las dos cosas, Pero nosotros que intentamos vivir en esa gracia no podemos pasarnos al bando de los buenos, porque sería la catástrofe para la Iglesia. La Iglesia nos necesita, la Iglesia somos nosotros, no lo olvidemos, todos los bautizados. Que no estamos llamados a vivir en el bien, sino que estamos llamados a vivir en Cristo. Si todos nosotros vendemos al Señor no por 30 monedas, por 5 monedas y pasamos al grupo de los buenos, ¿quién va a defender a los más vulnerables? ¿Quién va a defender a esos ancianos que con una inyección para que no sufran a las horas están bajo tierra? ¿Quién va a defender a los inmigrantes que no tienen ningún recurso para decir valen igual que todos nosotros? ¿Quién va a defender a todas esas personas que no tienen nada para ir adelante y Cáritas les ayuda en todas sus necesidades? ¿Quién va a defender? ¿Quién va a ayudar a esas personas que necesitan estar 6 meses en algún sitio para que se les trate como personas humanas? Si pasamos de la gracia a la bondad, la Iglesia pierde su sentido y la Iglesia y Jesucristo mismo pierde el poder de dar a la creación su plenitud, que es una plenitud gloriosa, es decir, que vive en Cristo. Pues hoy le pedimos al Señor que vivamos conforme a eso que nos quiere dar a cada uno de nosotros, de vivir en la gracia, aun sabiendo que muchas veces se nos va a complicar la vida, sí, pero no seremos el primer ni el último mártir. Posiblemente no nos pidan la vida, en Occidente no nos piden la vida,
pero sí que seremos mal vistos, incomprendidos. Pero ¿podemos pedir algo mayor a lo que nuestro Señor ya vivió? ¿Podemos pedir nosotros una muerte placentera en una cama lujosa, con todos los cuidados, con todo, cuando nuestro Señor fue clavado en una cruz? Pues ahora que pronto empezamos la Cuaresma, hoy a 8 días, le pedimos que nosotros también estemos dispuestos, por amor a Él, a vivir lo que Él vivió. Que posiblemente no nos lo pida, por su bondad y por su misericordia, ¿no? Pero que estemos dispuestos, que Él sepa que estemos dispuestos a amarle con locura, hasta el extremo. Que amamos por encima de todo y por encima de nosotros a Él mismo. Jainkoaren laguntzaren beharrean gaude, jo dezagunaren gana, Jesus jaunaren bitartez. Eliza katolikoa eta gainerako kristau elizek, gaur egungo gizon emakumei evangelioa siniz eta leial eskaini ahal izateko, bila dezagula espirituak eragindako eraberrikuntza eta batasuna, eska dezaiegun jaunari. Beren kultura, erlijio eta arrazarengatik naiz justiziaren alde egiteagatik pertsegiturik daudenen egoera salatu eta haientzat zenide bihotza izan dezagula, eska dezaiegun jaunari. Gaixo, ezindurik, nahigabeturik edota bazterturik daudenentzat izan dezagula kristauok arreta berezia, sendabidea eta irtenbidea bilatzen lagunduz, eska dezaiegun jaunari. Geure parroki elkartetan ager daitezela evangelioaren testigantza eginez, kristau elkartea bizkortu eta zenideak zerbitzatuz bizitzeko prest egongo diren apaiz bokaziodunak. Eska dezaiegun jaunari. Hau da eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortu hau xengo zegu, betiko zorionaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zegu, betiko zorionaren edari. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Eskaintza honek jauna, garbi gaitzala eta eraberritu, eta zeuren aia betetzen dutenentzat, izan dadila betiko zariaren iturri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainko algustidun beti ere korri. Zure seme maitearen bitartez egintzen nuen gizadia, eta beraren bidez berritu ere bai maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak mateko diren guztiek zerbitzatzen zaituzte. Salbatu guztiek goresten eta zeure santuek bihotz batez bedeinkatzen. Horregatik guk ere aingero guztiekin batean goresten zaitugu poz batean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure gizdira. Osana zeru goienetan,
Benditatua jaunaren izenean datorrena. Hosana zero goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu behar duek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei emantzien esanez. Hartzazue eta jaun guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei emantzien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Sinismenaren misterioa. Eta zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez alderan zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Liz gizon guztiekin batean. Eraberean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizi eritxi ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure edizkide izan diren santuekin. Haiekin batean guretzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainkoa eta guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia. Barkatu gure zorrak. Guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzatik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pakea gurgunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan zendo. Betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela. Zurea duzu erregintza, zurea bosketa indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna, emaiguzu pakea. Hemen Jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Ez nahi, Señor, zuen ere etxean zartzeko, baina zazuiz bat eta zendatuko nahiz. Kristoren gorputza.
Oi gauzarriga, Zinezkaia handia, aldarean dago, Jesus ez da halia, hor dago eginik gure janaria. Jauna ikusten, ez da gorputzeko, zentzunez aditzen, baina sendoki dut, ordela sinesten, fedez argitu ordut ezagutzen. Jaunak egin zuan azken afaria, jateko emanik bere janaria. Gaurnik janaria, hau janez izango dut, betiko bizia. Egin dezagun, otoitz. Zerutarrogi osasungarria eman diguzu janari. Egizu bila ditzagula guk ere beti, egiazko bizia ematen diguten ondasunak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedinkaz itzatela jangoiko alguztidunak aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Zeruko ama izan argia, Zujanagatos posposi, zeruko ama izan argia, Zujanagatos posposi, gure bihotza hartu itzazu, orde gaitzazu zerotek. Gure bihotzak hartu itzazu, gorde gaitzazu zerotek. Zujanagatos posposi, zeruko ama izan argia, zujanagatos
pospozik, gure bihotza hartu itzazu, gorde gaitzazu zerutik, gure bihotzak hartu itzazu, gorde gaitzazu zerutik. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.